Hemen beldu garen eragileok, Eguzkik, Gipuzkoako Errosketaren aurkako plataformen koordinadorak eta Zelazabor ingurumen babeserako elkartea, gure kezka eta haserrea azaldu nahi ditugu. Izan ere, azken aldian, abantaila elektorala bilatzeko ahaleginean, alderdi jakin bateko zuzendaritza, guztion onerako lanean aritu beharko lukeen erakundeak instrumentalizatzen ari baita. Zertarako eta hondakinen kudeak eta iraunkor baterako egina dagoen plangintza oztopatzeko. Zubietako TMB plantari Eusko Jaurlaritzak ingurumen baimen bateraturen luzamendua ukatzeak harridura handia eragin du jendartea. Eta nola ez, baita gugarrile. Izan ere, errauste planta kutsagarri bat eta TMB planta bat zeuzkan proiektu batek baimena edukitzea eta ordea TMB-a soilik eraikitzeari baimen hori ukatzea zentzurik gabea da guztiz. Eusko Jaurlaritzaren erabaki honek urtebetez luzatuko du milaka gipuzkoarrek zabortegi kutsagarrien inguruetan bizi beharra. Administrazioaren egitekoa herritarren arazoak konpontzea da. Ez herritarren arazoak sortzea. Eta bere erabakietan interes orokorra hartu behar du aintzat administrazioak. Ez zuzentzen duen alderdi politikoarena. Arreta, herritar arruntek ezagutzen ez duten laberinto juridiko tekniko batera zuzenduz, politikoa den erabaki hau estali nahi duenik ez da falta. Ingurumen baimen bateratua luzatzeari uko egin dio Eusko Jaurlaritzak proiektuak aldaketa sustantzialak izan ditula argudiatuta. Eusko Jaurlaritzarentzat ez zen arazo izan ingurumen baimen bateratua eman zitzaion proiektuan errauste plantatik ateratako eskoria tratatzeko azaltzen zen planta proiektuan gerora onartu zen proiektu hartan desagertzea. Eskoria horiek tratamendurik gabe utziz. Eta aldiz orain, materia organikoa erraustu beharrean gaika bildu eta konpost bilakatzea arazo bihurtu da. Norentzat eta ingurumen sailarentzat. Eusko Jaurlaritzaren ingurumen sailak Zubietan darabilen zorroztasun bera bete beharrean fruitua bakarrik ez den susmoa daukagu. Sail horrek, berak, Bizkaiko zaila eta Alonsotegiko zabortegi kutsagarrietan gertatzen ari diren eta besteak beste hango udalde salatu dituzten irregulartasunekin jartzen duen arreta eskasak, lanean jartzeko garaian benetan pisua daukana, arazoen kolore politikoa dela pentsarazten ditu. Laburtuz, Eusko Jaurlaritzaren ingurumen sailak Bizkaian malgutasunez jokatu eta beste aldera begiratzen duen bitartean, Gipuzkoan luparekin begira dabil zer topatuko. Zeri dagokio jarrera ezberdin hori? Hauteskunde aurreko giroan nabaria da dagoeneko. Gipuzkoan inor gutxik ez ote du somatu giro hori azken lau urte hauetan. Zenbait alderdik hondakinen kudeaketan agintean daudenak igatzeko erabiltzen ahalegindu dela. Azken txanpan sartzera goazen hontan, erakunden erabilera alderdikoiak interes orokorrean eragin ditzakeen kalteetaz ohartarazi nahi ditugu herritarrak. Dagoeneko, zabortegien inguruko erabakiarekin eta Eusko Jaurlaritza TMB-aren inguruan hartu duen erabakiarekin, eta hauteskundeetako hilabete batzu falta direla ikusita, kalte handiagoa egin dezaketen erabaki sorta programatuta ote dagoen kezka adierazi nahi dugu publikoki. Gai honek izan dezaken bilakaerari adi erreparatu behar diogu guztiok. Balizko joko makur hori agerian jartzea baita kaltea eragozteko antidotorik hoberena. Eta bukatzeko, azken urte hauetan, Gipuzkoan, hondakinen kudeaketan hartu den bidea goraipatu nahi dugu. Errosketa bezalako tratamenduetan oinarritutako eredu kutsagarri
baztertu eta iraunkortasunean oinarritutako zero zabor eredua eraikitzeko bidean egin diren urrats ausartengatik. Bai eta jadanik datuetan isladatzen ari diren emaitza bikainengatik ere. Zailtasun egon badaudela, iraganeko eredu kutsagarriak atzean utzi. Eta etorkizun hobeago bat eraikitzen segi dezagun dei egiten diogu. Batetik administrazioari, bestetik alderdi politikoei eta azkenik herritar guztiei. Eguzki, zero zabor ingurumen babeserako elkartea eta Gipuzkoako errosketaren aurkako plataformek adosturiko idatzi.